Bizkaiko Foru Aldundiaren bozeramaile Juan Maria Aburtok jakinarazi du Aldundiak errekurtsoa jarri duela Eusko Jaurlaritzaren garraioaren erreglamenduaren eta mugikortasunaren lege proiektuaren aurka. Horrez gain, Aldundiak aurten 6 milioi euroko ekarpena egingo dio San Mames barriari. Gizarte ekintza sailari dagokionez Aldundiak 453.000 euro emango ditu desgaitasuna duten pertsonei laguntzeko. 150.000 euro erabiliko ditu gizarte esklusioko egoeran dauden adinekoei laguntzeko. 78.000 euro emango ditu adinekoen ongizatea hobetzeko eta zainduz programa zabalduko du berriro Bilbora, Galdakaora eta Leartibaira. Nekazaritza sailak halaber 280.000 euro bideratuko ditu basogintza elkarteetara. Gainera, kulturak 660.000 euro emango ditu antzerki, dantza eta musika programetarako eta 450.000 euroko diru laguntza emango dio eliteko kirolari. Amaitzeko Aburtok esan du ingurumen sailak 200.000 euro bideratuko dituela Urdaibai Bird Centerren ingurumen arloko hezkuntza jardueretarako. Herri lan eta garraio saileko diputatua bozeramailearekin egonda prentsaurrean eta azaldu du AP8ko Gerediagako lotune berria eta lotune horren eta Iurretakoaren arteko 3. erreia zerbitzua eskaintzen hasiko direla.